Ariketa honetan galdera tipikoa egiten digute. Eskatzen digute irterako VO tensioa kalkulatzea, sarrerako tensioak baldin badira hau voltio bat eta hau 2 voltio. Beraz, zuzenean jarriko ditut. Hau baldin bada voltio bat eta VB baldin badira 2 voltio. Orduan aztertu ezagun pixkatxo bat hemengo konfigurazioa. Teoriatik gogoratzen baduzue, hau da kentzailearen konfigurazioa. Baina bertan errestentziak berdinak erabiltzen ditugu hemen bi tensio hauen arteko kenketa izateko. Kasu honetan, baliak ezberdinak dira, beraz, ariketa normal bat bezala egingo dugu. Aztertu dezagun pixkatxo bat honen operazionalaren ezaugarriak zerbait eragiten diguten zirkuituan, eta begiratzazue, hemen ditugu bi errestentzia horiek eta iturri hori konektatuta sarrera honekin, eta badakizue errestentzia horren handia dela, hau zintzilikatuta bezala dagoela. Beraz, geratzen zaigu zirkuito txori, subzirkuito txori, independente bezala funtzionatzen. Honek eragiten duen intensitatea hemendik pasatu behar da, eta berdina hemendik. Tensio zatitzaile bat berriz, errestentzia hori serien bezala egongo ziren, beraz, hau kalkulatu dezakegu zuzenean bakarrik, eta tensio hau kalkulatu. Gero, zirkuito laburra daukagunez, berrelikadura negatibo honengatik, tensio hau hemen izan behar dugu. Orduan hemen, hau jakinda, intensitate hau kalkulatu dezakegu. Intensitate guzti hori hemendik joan behar da, zeren hemendik ezin da pasatu, eta hor, hemen, homeginda kalkulatu dezakegu beho. Beraz, zue probatu dezakezue nik orain esandako prozesu guztia, edo nahiago bat duzue edo ez badazaude ziur jarraitu dezakezue betiko prozedurarekin, nik horrela egin behar dut. Eta ikusko duzu ebazpen berdinera ailegatuko garela. Orden begira, hemen izango genuke 0 voltio, hemen izango genuke nodo bat VA tensioarekin, zirkuito laburra virtuala dela eta VA berdina izan behar dugu hemen, eta hemen VO. Zirkuitoan horrela ematen digute, eta hemen VO eta hau da kalkulatu beharko duguna. Bale, goazin intensitateekin marraztea. Hemen adibidez izan dezakegu intensitate bat, hemendik 0 joan behar denez, hau bera pasatu behar da hemendik. Iazpi bat eta iazpi bat. Hemen Kirchhoff egiten baduzue, tensio zatitzailea. Esan bezala, bale. Hemen izango dugu adibidez iazpi bi, eta hemendik 0 pasatu behar denez, hemen resistentzia horren altua delako, intensitate hau etorri behar da hemendik, eta bera hemendik pasatu behar da. Eta iazpi bi, bera izan behar dugu norabide honekin eta balio honekin, hemen bertan, baditugu denak marraztuta. Orduan egin dezagun Kirchhoff bide gurutzetan. Hemen, hau utziko dugu azkenerako edo nahikoa izan behar da aurreko bide gurutze hauetan. Zenen operazionala beti dago hemen intensitate bat ematen edo jasotzen, ez ezaguna dela, hemen ezin da omegin, beraz, bide gurutze bezala beti hartu behar ditugu besteak. Ados, ez badigute hemengo intensitatea eskatzen edo, baina hala ere, ia ziur ez dugula beharko. Orduan, egin dezagun Kirchhoff bide gurutze horietan, eta zuen nahi baduzu probatu egitea ariketan nik esan dizudan bezala, lehen da bizi hemen, gero tensioa honutza pasatu, hemen, gero hemen, nik behar dut prozesu mekanikoa, eta horrela erabaki dudalako. Orduan, hemen izan behar dugu iazpi bat, berdin, iazpi bat. Bole, eta hemen izan behar dugu iazpi bi, berdin, iazpi bi. Ze tontakeia, Baina, larro resistentzia daude, eta lau homoiek eman behar dizkigute ekuazioaz berdinak. Home egiten badio bakoitzari, hau izan behar dugu. Iazpi bat da hau, plus, minus, bi, ken VA, bi, ken VA, zati resistentzianen balioa, bi kilo ohmio, berdin, iazpi bi, hemen, VA ken 0, VA ken 0, zati, hogei kilo ohmio, hogei kilo ohmio. Hau, lehen dabiziko ekuazioa. Eta bi garrana, eta behira, VA hemendik atera dezakegu zuzenean, eta hori da egin behar duguna, tensio zatitzailearen emaitza, baina prozesu mekanikoa jarritzeko, hemen jarri behar dut orain honen omlegea, iazpi bi hemen da, tensio bat ken VA, bat ken VA, zati bi kilo ohmio, berdin iazpi bi hemen. Plus minusak horrelaxe izango ziren, akatsik ez egiteko, eta hau da VA ken VO, hemen txe daude lotuta VA ken VO, zati hogeita hamar kilo ohmio. Hemen txitu bi ekuazioak, bi ez ezagunekin, VA eta VO. Bale? Hau atera zakegu, lehen da bizi, bai ez, hemen dik atera zakegu VA, ja, hau, badua honekin, eta hemen izan behar dugu berrogei, berrogei, ken hogei VA, berdin, bi VA.
Eta hemendik daukagu, hau pasatzen bada nutza, hogeita bi VA, hogeita bi VA, berdin, berrogei. Hau da, VA, atera barzaigu, dala berrogei, zati hogeita bi. Berrogei, zati hogeita bi. Berdin, bat koma larogeita bi. Bat koma larogeita bi voltio. Bale? Tensio hori daukagu hemen. Hau bera izan behar dugu hemen bertan. Eta hemen kalkulatu dezakegu intensitate hau honekin, baina hau kalkulatu dugunez, orain onutza basatu behar du, ez bazkatu onutza eta hemen VO kalkulatu. Ados. Orduan hau basatzen badugu onutza, geratu behar zaigu, ja, bat koma larogeita bi zati. Kendu behar ditut hemen, kendu behar ditut, hauek. Eta joaten zaizkigu, orduen hemen geratzen zaigu bia hemen, berdin, VA berriz, bat koma larogeita bi. Ken VO, zati, hogeita mar. Bole. Orduen egin ezagun hau biderau, hogeita mar. Ken, bat koma larogeita bi, hemen txedoka dala. Larogeita bi bider hogeita mar, berdin, mutikoa, ez. Bat koma larogeita bi, bider hogeita mar, berdin, berrogeita malau, koma sei. Berdin, hau bider bi, bat koma larogeita bi, bider bi, iru koma irurogeita lau, ken bi VO. Beraz, hemen di VO, atera behar zaigu, bi VO, berdin. Hau ingo dut, berrogeita malau, koma sei. Ken, hogeita mar, berdin, hogeita lau, koma sei negatibo, gehi, iru koma irurogeita lau. Beraz, hogeita zortzi, koma bi negatibo, ez ba? Ez positibo. Hogeita zortzi, koma bi voltio positibo. Hau pasatzen da nutza, eta orduan VO geratu behar zaigu, hau zati bi, amalau, koma bat. Amalau, koma bat voltio. Hau da, hemen daukagun tensio balioa. Hauek baldin badira voltio bat, eta bi voltio. Aurrera.